Neri beti iruditu zait, bertsolari izatea ez dugula guk erabaki ez. Eta guk esaten dudanean amets eta biotaz ari naiz ez. Uste dut, erabakia hartzeko ordua iritsi zitzaigun aurrera xamar joan da geundela ez. Bueno, baldintza optimoak eduki genituen, hori ezin daukatuta guk ere, uste dut orduan hortarako bizi ginela kasi ez. Ni uste dut ez nintzela kontziente ze gertatzen ari zen, ze handitasun zen ura, ez nintzen kontziente. Zorionez, oso jende ona eduki nuen inguruan, bai etxean eta bai oholtzan, eta horrek, uste dut, azkar jartzen dizkizula hankak lurrean, ez. Eta bai, kontuatzen zara, igual txapelketa baten, ez dakit, aurrera xamar joan zaitezkela, baina gero plazan zure aurretik gelditu direnak eta zure atzetik gelditu direnak zu baino hobeak direla, ez. Eta uste dut horrek asko balio duela berriz kolokatzeko zure burua bere tokian, ez. Gero eduki zuen kontrapartida bat ere bai, ez. Egun batetik bestera pasatzen zara, anonimato totaletik, kakotzen artean modako izatera, ez da, 19 urterekin, ez da baita ezpada erresa, ez, eta, orain denboratik, distantziatik begiratuta konturatzen naiz, nire izaeran gauza batzutan eragin izan duela, ez da, ederretik askoz gehiago izan zuen, horrek eman zidalako aukera gero hurrengo urteetan, plazak nahiaina egiteko, ez, eta gainera, plazak nahiaina egiteko oso baldintza honetan, oso ardura gutxirekin. Hola, esaldi baten esan da, egia da, 12 urte, 13 urte, hor nagola, ez, eta hori pozgarria da, igual hori da nire markarik importanteena, eta horri garrantzi handia ematen diot, ez. 12-13 urte horietan, egon dira momentu euforikoak, egon dira momentu arruntak, eta egon dira desertutxoak zeharkatzen egon naizen boladak, ez. Guzti hori ez esateagatik gehien iristen zaiguna, da hor haustura bat ematen da, eta gaina oso haustura injustu bat askotan, ez duzu ulertzen momentuan ze gertatzen ari den. Ordura arte egiten zenuena egiten segitzen duzu, baina egun batetik bestera ez dizute txalori jotzen. Hor prozesu bat dago eta ulertu behar duzu, zure burua berrasmatzera edo kondenatuta zaudela, ez. Eta horrek eskatzen du denboratxo bat. Denboratxo bat eta gogoeta handiak, ez. Nik nire bertsolari izateko ametsa bete dut. Orain bete dezaket, bete nahi nuke, nahi dudan bertsolaria izateko ametsa, ez. Ez nator ere orain arteko aukatzera, ez, inundik inora, baina orain artekoari gehitu nahi nizkioke ertz gehiago, gehitu nahi nizkioke matiz gehiago, gehitu nahi nioke marka personal bat, gauzak esateko modu bat, umorea egiteko modu bat, esperientzia personal gehiago, iritzi personal gehiago. Uste dut, holako helburuak markatzen dienean jarri egin behar direla, pretensiosoa eta ambiziosoa izan behar dela, ez da. Euki nahiko nuke berso identifikagarri bat. Jendeak niri jartzen dizkidan adjetiboak, izan daitezela nik nire buruari jarri nahi dizkiodanak. Uste dut, hori dela nire oso epe luzerako bide honen zera. Txapelketa hasi aurretik firmatuko nuken hau, emaitza hau, gauza politak utzi nituela eta arrastoa utzi nuela, eta mauleko bakarkakoa, murgian uste dut ofiziotan nahiko lan ona egin nuela, alde hortatik oso konforme. Eta gero finaleako uste dut falta izan zitzaidala buruak pixkat gehiago estutzea eskatze zuen orduan, ez neukala indarrik, ez oso indarrustuta iritsi nintzela finalera. Eta ni segurazki beste batalla batzutan indar asko utzita nengoen finalean
are gehiago eman alizateko, ez. Osea, nahiko dudarekin eta zera, baina, bueno, azkenean pentsatuta nire bide hortan, hasitako bide hortan, pauso bat gehiago emateko aukera bat zela, eta, bueno, personalki ere baneukala arantzatxo bat, aurreko, uste dut, bisila batean ez nintzelako, uste dut, ez nolako nire eman, eta nik ere txapelketa horri behintzat eman nahiko niokelako nerea, ez, eta gero, uste dut, hori personalki, eta gero, kolektiboki, niretzat importantea dela horregotea. Esango nuke, jaialdi baten egitura 2013an eta 1990an berdina zela. Momentu honetan, gehiago kezkatzen hau, bersoaren barruko gure eguneroko lantresna eta formato hauek aldatu beharrote diren pentsatzeak, edo nola aldatu litezken, nola mugitu litezken. Ikusten dut, aldaketa posibleak egon litezkela, eta horri buruz pentsatzea ere guri dagokigula. Gustatuko litzaidake egotea plazaz plaza dabilen gai jartzaile talde bat, gai jartzailetza ofizio konsideratzeko besteko plaza egin ditzakena urtean zehar. Lehen aipatut pixkat tematikarena, nik gogoetatuko nuke zer alimentatzen dugun, zer ez, zerekin salbatzen diren jaialdiak, zerekin ez. Batzutan horre ukitze ditut krikikraka batzuk, ez. Nire buruaren gandik hasita, ez. Adibidez, etengabe saltzen ari gara eta esaten dugu ez dugula bersoa konpetizio bat ez dela ikusten, eta hori dena. Baina txapelketa ostean zenbat aipatzen dugun txapelketa, ez. Iruditzen zait formatuak oso zurrunduta eta batzuk ingusu esango nuke nahiko fosilduta dauzkagula, ez da. Nik eskertuko nuke horri buruzko gogoeta bat eta seguraski pixkanaka eman beharko dena eta bizirik gaudela sentitzeko moduko azkuratxo bat edo inertzia batzuk puskatzea, uste dut, badagokigula eta heldu beharko geniokela. Oso natural, egia esan, oso natural eta oso pozik. Generoa batetik niri buruz galderak egitera neramalako, gai horrek, gizontasunaren inguruko galderak, ez? Egia da, gizontasuna eta batez ere bersotan estimatu den gizon prototipo hori bat dela, eta zorionez, diversitate bat ematen ari dela gaur egun, ez? Dudarik ez dago, ni ere prozesu guzti honetan asko ikasten ari naizela, euren gandik, ez? Eta saiatzen naizela, esaten dituzten gauzak eta seinalatzen dituzten gauzak, nik ere nire buruan detektatzen, ez? Eta konturatzen naiz, esaten dituzten gauza asko, nik ere egin izan ditu dela eta egiten ditu dela, saiatzen naiz hori analizatzen, hori nondik datorren aztertzen eta ez egiten, ez? Ni uste dut, bertsolaritzak orain daukan dimensio eduki da etorkizun sano bat. Edukiko duela, transmisio lan oso bat egiten dela, eta transmisio oso lan hori egiten den bitartean bertsolari belaunaldiak aterako direla. Tartean, seguru nago egongo dela gainera, belaunaldi bat hautsak harrotuko dituena.